Xabi Prieto, Ruben Pardo eta Carlos Vela ondo bidean Vallecasen jokatzeko moduan izango dira. Ilarra mendi ere ez dago baztertuta, baina nekeza dirudi, hala ere bihar burutuko den azken lansaiora itxarongo du Montaniek. Ez du amaikako osatzeko arazorik izango, eta Vallecas zelai ezberdina izanagatik betiko moduan zelairatuko da. Nekez aldatuko dugu jokatzeko era. Zelai zaila da, baina neurriak bi taldeentzat berdinak dira. Raioren joko erasokorra kontutan hartuko du eta partidu ireki espero du, baina ez du erotzea nahi. Guk burua hotz izan behar dugu. Ez zaigu partida zoroa komeni. Partiduaren garrantzia ez du ukatu. Emaitza garrantzitsua izango da, baina ez erabakigarria. Baina gerokoak ez dira ahaztu behar. 5 kanpoan eta 3 etxean, Granada, Valencia eta Real Madrilen aurka. Bidea oso zaila dela badakigu.